Bidejokoei buruz hitz egiteko momentua sarean zehar honetan, eta horretarako, ba, bueno, gurekin izan behar ditugu beti erreferenteak eta gaiari buruz dakiten pertsonak batez ere. Horretaz ba, ez daukagu, orduan alternatiba zen, Gaizka Carmona gonbidatzea Gaming Roomeko zuzendaria eta aurkezlea, arratsaldeon Gaizka. Arrastion inigo, neu agian erreferentea ez, baina bideojokoetara zuzendutako prentza berezitua, baina naiz. Bueno, hori esaten duzuzuk, baina... Hori ez dinot neuk, random batek dinot interneten. Bai, bueno, random batzuk gauzak esaten dituzte interneten. Kontua eta... Kasu honetan, aste honetan, topatu digun gaia izan da Nintendok saratketa bat egin duela. Gainera historia nahiko mamitsua da, bere movidak daukalako zergatik sortu den eta bat, baina kontua da Nintendo saratu duela emuladore bat, Yuzu. Oso famatua. Oso eta oso azkenean famatua. Lortu dute emuladore hori iztea. Bai. Denbora nahiko motzean, izan ere. Aste hau nahiko tristea da, porque Yuzu itzein itzi da, zebazki, bueno, Nintendok itzi dau, eta baita Citra, Yuzu eta Citra ziren enpresa berdinakoak, eta Yuzu Switcheko emuladorea zararik, Citra san Nintendo 3DSeko emuladorea. Nintendo zaraketa egin dau, bereziki, zeu kezaten dozun modura, eta azkenan lortu dau Yuzu iztea. Baita, irakurri dut Yuzu katerako komunikatuak, etxo, bilatzen baduzue, ez dakit jada itxi daben, baina bilatu nebanean Twitterren oindik akontua zeukan. Isan? Ez, hemen Twitter Ilon. Esaten dugu. Hemen Twitter esaten dugu eta Twitter esaten jarrituko dugu. Ba, hori, Twitterekoa kontua jarretzen hemen izaten, eta sekon publikazio bakarra zan komunikatu ana. Eta oin aztertuko dugu zesan daben, baina esaten zituzten gauza asko ziren pizkat agerikoak. Dinogun, ez genuen nahi geure emulador erabiltzea fin ilegalekin. Ja, bueno, emuladore bat dezu, zen nahi dezu. Eta interneten deko zu aterata. Baina, berez emulatzea, osea, quiero decir, sistema bat ateratzea aurreko kontsolak jasaltzen ez direnak emulatzeko eta joku horiek ondo berriz, pentsauta dau, bai, baina claro, Switcha... O sea, ez, ondo pentsatuta baino, orain arte ez du arazorik eman, hau da, legala izan da. Ja, o sea, baina... Irudezeko kasuan... Baina Nintendoren inguran itxeiten ari gara. Ja, baina, bueno, Dolphin emuladorea existitzen dau, Nintendo 64 eta Wii eta barreko... Alandabe, irudezea... Nahiko komila artean, komatxo artean berria da. Hori egia da. Orduan, de hecho, 3DSeko zerbitzuak itxiziran duela urte bet ez nau ziur. Eta Citrak badarama nahiko denbora merkatuan. Baina hori da esan duen, gainera, o sea, aste bereziki tristea, porque izten zaigu Yuzu eta baita Citra, oin posten naz, Switch bat izateaz. Baina hilda baita be Akira Toriyama. Uy, horri buruz ez dugu itxeingo. Que triste. Porque es que la vida. Que triste. Gainera, irakurri dut hortik, Yuzuren kasuan, salaketa eldu ziola Nintendori, norbait, ez dakigun nor konkretuki, ezin zuelako emuladore hori erabili Windows 7an, eta bai. Tronau de la cabeza el, esan zuen, bueno, ba, ezin dudan ez emuladore hau erabili, iztea lortuko dut, a tomar por culo. O sea, da dires hori naiko... Hori zurumurru da edo... Gauza da, da, uste... Historia... Uste etorri naiko ezurra dala. Baina izan eben punto inflexion naiko nagusia, izan zan tot katera zanean. Tears of the Kingdom, The Legend of Zelda, nominauta pasan urteko 2023ko gotietara. Atera zala, ba, 2023ko usteet ekainan izan... Maiatzean ekainan, porai. Eta zein izan zan movida, jokoa merkatura atera baino lehen... emuladorean jokatu alzela, norbaitek filtratu ebalako. Eta itxeitan ari gera milioi baten kopia. Milioi bat kopia deskargauta emuladoren jokatzeko. Hori bai dela, beri numeros ideal. Muy alto. Osea, gauza bat da, argitaratuta dagoen joku baten irudia egitea, interneten jartzea eta jokatzea. Osea, hor ja, arazutxoak daude, baina, bueno, lehenengo partea argitaratuta dago, okei. Okay. Baina, hortik beste...
partea dena filtratzea joko bat oraindik atera ez denet, oraindik erosi ezin dena. Hori da, eta zure emuladoren bitartez, en fin, banatzea, pues un poco mal. De hecho, lagun batekot, erosi ebana edizio berezia, Tears of the Kingdom edizio berezia, eta, claro, eltzen zitzaio nostean, eta da fanatiko de The Legend of Zelda, eta goratzen dut, bere gonzela, en plan, no hablo Twitter, aste baten gitxienez, porque claro, me como spoilers. Claro. O sea, ¿cómo es posible spoilerrak jatea, atera ez dan joko batera? O sea, ¿qué cojones? Esteko zentzurik, ez. Baina, neok uste hori izan zela nahiko punto inflexion, eta hor ja ziziran behitzen, ui, segin daikegu honegaz. De hecho, behitu, emuladoren inguran ari garela. Darka, Gaming Roomeko kolaboratzaia, duela gutxi erosi dau Razer Kishu bebi, dala holango soporte bat, switch bateko modura izateko mugikorrean, direz bai, mandoak, eta nahiko kuriosa da, porque nahi zuen PSP-ko emuladorea jokatzeko, PPSSPP deitzen dana. Aha. Eta hori bili ja eta kontatzen, eta bar Gaming Roomen baita supertatzen kontako digula, ea zer iruditzen zaion, baina hori bili dala kontatzen, eta bar, oza, emulatzea ondo dau, baina emulatzearen helburua eta emulatzailearekin egin aldiren gauzak oso parean dauz eta oso peligrosoa da hori mantentzea, azken baten. Ideia emuladore baten zein da, beti berdina, dala zeuk jada dituzun jokoen kopiak eitzea eta emuladorera pasatzea, jokatu alizateko edo beste toki baten, edo kontsola purtu jatzulako, edo dana dalakoa, edo porque quiere jugar más cómodo con mejores gráficos, berdin jat. Eta prinsipios hori legala da. Eta prinsipios hori legala da, beti ere, beti ere badeko zu. Gertatzen jakun berdina flipperrekin, flipper zeroarekin, baneago en 34 países, ba, gertatzen jakun berdina, zeuk amiboa badeko zu, orgoian dekou, zeuk amiboa badeko zu, horren NFC kopia egitea, gero, pasatzeko, ba, diska txiki batero dana dalakoa, gutxiago okupatzeko, edo portablego izateko edo dana dalakoa eta gero hori in-game erabiltzea ondo dau, claro, zein darazoa amiboa ez duzunean, claro, eta Nintendo está fazendo zunean, claro, denda batera soa zenean flipper zero batekin es necesariamente, o sea, es necesariamente, de hecho, interneten badau GitHubeko repo bat, eta aurkitu dut, interneten badau GitHubeko repo bat, amibo guztian, historiko guztia, itxeinten ari gauz, 250 amiboren inguruan. Hazte con todos. Literalmente hazte con todos. Orden, claro, hori da, ba honek dekon arazoa, baina, neok uste, Juzuk izan dagoen arazoa izan da, saiatzen izan dela, muy a la vanguardia, muy innovador. Zasken baten, zeu que emulatzen badezu Nintendo 64 bat, inork ez dotxo zer esango. Claro. Emulatzen badezu Gamecube bat, inork ez dotxo zer esango. Play bat, ba, eres. Baina, karo, Switcha jarraitzen dago merkatuan. Claro. Ya no es solo izatea aurreko generazio, ba, porque neok uste Play lauaren emuladore bat existuko dela, baina Elena huegin izan basen, Sony tamina habría metido mano. Baina, es que Switcha jarraitzen dau merkatuan, jo no es que sea past generation, es que da this generation. Ja, arri dau. Kontua izan da, claro, ba, bueno, Nintendo salatu zuela Yuzu, azkenean uste dut akordio batera heldu direla. Akordioan jarri dute, balde batetik, itxiko dute la emuladorea. Itxiko dute emuladora eta guztia, zare sozial guztiak, Discord, Patreon, haiek finantzatzeko dituzten modu guztiak, webgunea, o sea, kodea, dana dalakoa. Enpresa guztia itxi dute, basikamente. Correcto. Eta gainera, izun bat ordaindu dute, uste dutela 2,4 milioikoa. 2,4 milioikoa. Eta gutxi iruditzen jat, Bueno, gutxi iruditzen da. Akordu pribatu bat entzako, osea, azkenean, ja, behar dugu ere, Nintendo ez duela prozesu legal guztia egin, bakarrik saiaketa egin zuen, eta akordio pribatu batera heldu dira. Orduan, badago baita be arazo bat, eta jendeak ez dago ikusten edo ez dago ikusi nahi. Eta azken baten, zein zan Juzuren mobida nagusia? Kode irekikoa zala. Eta da. Txan, txan, txan. Orduen, zein da honen arazo guztia? Existitzen da archive.org deitutako webgune bat, eta norbaitek Juzu badeko, porque claro, haiek egiten dabena da servidoreak itxi. Hau da, claro, GitHubeko repo dana dalakoa izten dabe, baina claro, zeok Juzu deskaratuta izan aldezu, oindik. Claro. Eta kodeari acceso de COSU. Claro. O sea, ni ingeniería inversa ni hostias, ya de base de COSU codea. Claro. Orduen, zenbat denbora, galdera da, zenbat denbora itxaron beharko dugu, beste emuladore bat atera arte, kode berarekin edo ia berarekin. Zero.
O sea, irakurri dut, bi daudela ja. Bi daudela ja da. Kalean... Eta berri hau atera da aste honetan. O sea, quiero decir... deitzen direla suzo eta puzo edo algo así. O sea, ya de base, jendeak egiten zituen hainbat emuladore, porque programazioko, de hecho, proiektu curioso bat izan daiteke emuladore baten kodea hartzea eta modifikatzea pizkat, holan zeuk baita be emuladore bat izateko. Nahiko guai egon daiteke hori probatzea, baina, claro, dentro la legalidad, pues oso legala ez da, que digamos. Hori da dekon movida. Claro. Orduen, zenbat itxaran barko dugu, dirudienez, nada. Baina, karo, hau da denbora guztian bera. Neuk uste, emulatzea ondo da gola, baina ez soilik jokau ezin dituzun jokoak jokatzeko, porque neuk ez dekot PSP bat eta gustatuko litzaidake tela ila media jokatzea PSP-ko jokotara. Baina ez soilik jokatu ezin dituzun jokoak kontsoles derako existitzen, edo fabrikatzen, edo jokoak ezin dira zelako erosi, edo direzelako objeto de coleccionista superpreciado. Baizik eta baitabe, zeuk imaginau, baina karo, ya da otro nivel, imaginau ez dozula kontsole erosteko adinadiru, baina jokoa dezula edo lagun batek utzi dutzula. Pues kopia de juego, emulador eta palante. Claro, hori non jartzen da en la línea legal, pues muy a la esquina. Claro. Porque zauz kontsola erosi gabe jokatzen eta jokoa erosi gabe baita be jokatzen. Pues dauz movida, movida legalak oso handiak. Eduen, emulatzaileak beti dituzte galtzeko aukerak, beti. Beti dituzte galtzeko aukerak kasu honetan, porque enpresa etortzen da, dino hau ilegala dala, haien estatutetan jartzen dalako, edo haien legalitatean jartzen dalako, eta hori da guztia, eta de hecho Nintendok egin dagoen salaketa da, txartu gogoratzen ez badet, hori por derechos de autor, por copy. Claro. Orduen, nahiko movida, nahiko movida. En fin, ba hori, kopia hoiekin azkenean eta gainera ba hori open source kodirekiko programa izan da. Nahiko erraza kopiak eitzea. Hori izango dituzue beste kopiak. Nahiko sino oso. Baina, bueno. Eta, bueno, printzipioz betikoa, ez? Nintendo azkenean lortu du emuladori hori iztea, baina pizkat efektu estreizan egiten nahi dute honekin. Pizkat? Efektu estreizan. Ez duzu ezagutzen efektu estreizan? Entzunde bainez dugu horatzen zedan. Ba, bere garaian, uste dut, agertu zirela Barbara Streisandeko argazki batzuk zirela oso favorables. Berak salatu zuen argazki horiek ezabatzeko eta lortu zuena zen guztiok jakitea argazki horiek hor zeudela. Hori da, movida. Orduan, Nintendo uste dut... Bueno, ya de base no guste Yuzu nahiko ezaguna sala, egia esan. Bueno, ni es Yuzu oso ezaguna izan da. Ni es nuen ezagutzen. Iñigo Sendino, se usara Nintendoren jokalaria. O sea, no les de su Yuzu ezagutzen. Claro, horregatik ni kontxolan jokatzen nuen, orduan. Yuzu nahiko ezaguna da gamer munduaren barnean, eta bereziki legalak ez diren gamer munduaren barnean. Orduan... Claro, baina hau ya salto egin du komunitate guztietara. Claro, orduan. Claro. Ba, bueno, hori azkenan izan da kontua. Suposatzen dut urrengo gaming roomean egun gutxitara argi daratuko dena honi buruz hitz egingo bai. Duzuela, beste kontu batzuk hartatu dira hasi. Akira Toriyama hilala baita, efectivamente. Vale, baina hortaz aparte. Hortaz aparte bai baita izan dugu Xbox Partner Showcase izan dela aste honetan eta beste motako hainbat berri eta kuriositate eta ez badituzu galdu nahi, gaming room txumarko dezute. Hori da promo buena, ahí está asondo. Ba, eskerrik asko Gaizka tartetxoa gurekin partekatzeagatik, gogoratu Gaming Room ere dagoela eskuragarri, ba bueno, podcast formatuan eta zeuen podcast plataforma. Hori da. Nahi duzuen podcast plataforma. Hori da. La que más guste. Efectivamente. Eta nada, ba, eskerrik asko eta hurrengora arte. Zeuri.